Aiei lagunak, erleak, bildurra emateigu, zergatik badakizue, zista esarte ditu, baina ze garrantzitsua dian erliak, ez jaiteigue, propoliua, bueno, gauza mordo bat polena eharra lortzen dute, eta gainea polinizatu egiten dute. Ze gauza garrantzitsua gure bizitzan. Kontxo, listorra eskiatiko. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Julian Urkiola. Jauna, ongi etorri. Zer moduz? Ondo, eta zu? Ondo, ezin hobe, zuen mentzaudela ikasteko gogo askokin. Bueno. Erlezaina da, eta zenbat urte erlezain? 55 bat hortxe inguru hori. 55 urte. Ni mundu onta etorri baino lehenotikan. Horrek esan nahi du, ja adinene aurre guaztira. Ondo. Eta egia alda erliak gio eta oztopo gehiago dazkala goen dala 50 urtetik honea asko aldatu da historia? Okerrea, zoritxarrez? Okerrea, zoritxarrez. Dauzkagu kontaminazioak, aldaketak, kambio klimatiko esaten da. Geo eta gehiago erabiltzen ditugu guk. Pestizidak eta... Herbizida, pestizidak hori, danak erabiltzen ditugu, eta ze pasatzen da horrekin? Kontaminazioan egia. Azken fina, ze jaten dugu guk erleak biltzen duna, ekartzen duna? Nektarra eta polena eta... Baina, haikan biltzeunak guk aia jaten. Guk botatzen bari medio osin gauz, haik egua ekartzen dute. Eta gua aia jaten gu. Eta guztien dugu naturala jaten egela, baina ez badu hartu legu natural batetik. Claro. Eta gu zikina botatzen baino, haik zikina ekartzen dute. Ez dira jaten dugu, baina ze jaten egia. Dakagunean, erlauntzan barren ez dira, hartzen duzu lauki bat, eta jartzen duzu argira, eta ikusten duzu mapa bat ikusten duzun bezala. Kolore gehiago, argilagoa, ilunagoa, nuntik ekarri duen. Azken finean, lore bakarreko ez dira, ez dago. Ja, oso zaila da. Claro, oso zaila da, zatikan, loreak engainua jartzen dio, behar area jundi dein. Ez du jartzen baizik gutzako ugabiltzeko ez, uga jartzen dio, natura beharan ari du. Zatikan, zuaitza guztik, bai belar guztik, bai berak bilatu nezaken toki hori, elikagailu hori bilatu dezan, ohartu dezan tokin. Egingo alu dana batian, erlea jongo nitzake behan nahi dunea, gu bezala xe, onenea, gehienak gustatzen zaionea. Baina natura horren jakintxua da, esaten gaur hau jarriko izut, eta zu honea etorriko zea, bihar hau jarriko izut, hau honiko zea, batetik bestea hoi batean izaten da. Eta horre esategu askotan, igual esaten du, erromeruan ez dira. Baina hori da, eraman duela plantazio gigante eta erromeruanak, eta han jarritu erlauntzak, eta inorduko ez dira arkendu indioela, ez da? Bestela mila loriak izaten dira, ez da? Gehiena, izan lehike, porcentaia hundeia eukin lezake, zatik esaten, euneko 75 o 80 balin baka, belar baten analitika inda, esaten da, ez dira bakarra. Akasillana, baina euneko oso zaila da. Eunekoan oso zaila da. Bilatu leike, eunekoan, baina hortako ze behar du, jun beharko benduke Trumpi permiso eskatu eta area eraman. Hango dauden, bai esaten dugun bezala, soja... Bai, kultibo erraldo joita. Jarri erdin, eta bai, kilometroak, berak esaten du, erlea gatatzen dela 3 kilometro. Hain kilometro, 10 kilometro. Orduan bilatu leike. Baina bateako zane, bai, txixalore bat edo beste bat eta lore, Tatian beste lorie gatatzen, eta hane porzentai eguko ju. Bueno, Julian, martxan jarri berga, hemen mingaina iman da man, baina zukaldian ez bage azten, hasikoa gaur egun, da ez ge hasi guandikan. Gozogintzan moldatzen zea? Zeozer, bai. Sosi edan da iraitze gara lanean, eta bueno. Ondo. Beitu, bat horrazte santua, eta beti hemen bakizu torri jakiten dira. Gaur beste ikutu bat ematearren, letxe frita batzuk ingo ditugu, eta gero ikusiko piltxo batzuk ingo ditugu kurruskariak, esti pixkatekin, eta aldi berian asko ikasi erlian mundua.
Bueno, lagunak eta Julian, garatuko izuet pausuz, nondik nobeliko gehan, esne frijitu egiteko garaian, eta gero ojuela batzuk dira. Hola, ingo dugu gaietatxo bat bezala, opiltxo bat, frigituko deuna, eta gero esti pixatekin gainetikan goxatu. Ingo deuna da hemen, esnetan jarriko dugu kanela eta limoia, eta infusionatu ingo dugu. Hori ingo dugu, krema pastelera baten antzekoa, hemen dazkaun lau gorringokin, bi arrautza osokin, jarriko dugu harto irina, gari irina, azukre eta estilla, lodituko dugu pixkat, eta behin lodituta da honien, molden botako dugu, eta molden geho bai ostutzen utzi behar da, geho bertatik atea, xerra batzuk moztu, pasatuko ditugu irinetik, arrautzetik, frijitu, eta gero kanela eta azukre botako jo. Eta hori nola xamurra eta biune izangoan, geho ingoitugu kurruskari batzuk orgainen jartzeko esti pixkatekin. Eta hori teko, hemen dakau anixa, hemen dakau ere bai olilua, arrautza eta irina. Gatza tanto batekin, masatxua prestatuko dugu, eta gaur ere ostutzen utzi behar da. Behin hotza da honean, xafla batzuk ingoitugu, zanpatu ondo, frijitu oliotan, eta oliotatik ateatzen deunean, azukre hautza pixkat, estilla, eta hori jarriko dugu letxe fritan gainen kurruskari pixkat topatzeko. Oso ondo. Bueno, hau esan da lanian jarri beharria. Beitu, nik hemen, ez nia jarriko infusionatzen, alde batetik. Vale. Eta bestetik, jarriko deuna da, beitu, opila egiteko frigitutakoa masatxua martxan jartzen jarriko zea, bale? Eta hoiteko inberdezuna da bertara bota. Arrautza, esan duen bezala olilua, anixa, hori irabiatu ingo dugu pixkat, eta behin nahaztuta dakasunean, gero irina guztia bota eta masatxua ingo dugu, bale? Kebrada bat izango baliz bezala, bale? Bueno, hau zure kontu. Arrautza osorik. Bai, oskola gabe. Oso ondo, bai, osorikan hori. Hemen atako ditugu gorringoa gero egiteko bestia. Vale? Bueno, eta esan dakoa, hemen motako dut hau, eta alde berian mingaina eman behar diogu, Emango diogu. Emango diogu. Aleina egingo diogu bintzat. Bueno, esan dezu soziedaden ibiltze zehala, gozogintza baino gehiago seguru gazilla emango jozula, ez da? Bai. Aragia, pixka, kazuelak ere bai, baina, bueno, denetik. Vale, bai. Hori ere galzorian dago, jendea guen soziadea junda kosta, itese amarretan junda, kasula prestatuta, gaur egun jutea jendea eta batzutan zea pote kontxala da egin. Gaukenian gesten ari da hori ere, soziadeko. Nik esaten dut asko galdu dela, ez zaiolako, oitura ez talako izan du, emakumeak ez zaiolako sartzen utzi leno. Ni nahi dut emakumea etortzen danean soziadea, bera ane honde jela. Nik ematia, jake etxean jaso desuna, bueltan emateko, ez da? Etxean gonbidatuko nuke bezala, nahi nuke aneotea. Ados, goxatzen, dala saioten. Hori da. Ondo gaizki gu hona itzega, saltxero gen. Ondo. Eta, bueno, hemen, estile emateko eta erliai buruz hitzeiteko, esan deun bezala, gauzak ez daude hain erraz, ez daude hain ondo, baina oso garrantzitsua da gure polinizadorek ondo zaintzia, ez da? Bai, beti esan izan du deu, estella lotuta jun izan du da erlea gein. Bai. Baina nik ez dut lotzen hori, zer egiten du garrantzitsuena erleak naturan. Egiten duna da, beti polinizazioa. Eta zati, polinizatuko esparuke erlea bakarrik ez, erleak egiten du, polinizatzen du, 165, 167, holaxe, polinizatzen du. Gero badaude, beste, bai mariposa, bai tximeletak, bai eulik, bai beste aiontziko dana txorik, brilla, itzea, polinizatzen du baita ere. Baina beste aiontziko danaik, horko izango zeko, 35 beste egiten dute, baina 185, 167, erleak egiten du. Asko. Eta esaten duen, erlia galduko balitz, gizakia galtzorian nengo zala, ez da? Hoi da, bai. Eizteinek esaten zuen hori, 4-5 urtea, gizakia galdu ingo litzakela. Bai gizakia eta bai bizila hemen lurreko bizila. Zatik orduan, elitzak animalik belarra jaten duena guztik, eluek izatek izango, zatik elitzak belarrik izango. Zugaitzak eluteke emango frutuikan, fruturik. Hoi da izango litzake, zuhaitza bat jarriko genduke, sahar arrola bat. Eluke zer emango baizik. Tapatua jarriko genduke guk. Hori, zea bat.
ez dela sartzen. Ez Erleikan. barrua, ez du ematen arbolarek ez errega. Zuaitzarek ez duk ez emango. Ba, ez dago fekundazio igan, ez da? Ez da fekundazio, ez dago. Eta, adibidez, erlia. Gaur egune bai erlia, zer da, ardilla bezala, bakarrik erle zainek kudeatzen dituzte erliak, edo badaude erle basatiak esango te bateako. Otxerriak bai ikulutan daude, baina basurdek dira basatiak, ez da? Badaude erle basatiak. Hemen, adibidez esango nukena, beti Euskal Herrin, edo jarriko dugu Espainia mailan. Geo eta geo gutxillo, haidia erliak basatik gutxillo daudez. Zergaitik? Dazkaten gaixotasunatik, bat izango litzateke berarentzako barroa esaten duna. Bai, akaro bat. Eta gero hostik azaltzen nahi diane askore bai. Oain, hasi da ateatzen, barroa, oain, ja urte batzuk badia, barroa destruktor. Eta orduan, ja ez da, hoi da, oandikan, indarra ondillokoa barroa baino. Bai, Bai. Eta zera, beste akaro bat? Barroa erderaz esatea, pa dentro. Barroa da akaro txiki bat, jartzen zaila gaina hemen atzen jartzen zaila, eta zurgatu, eta da barroa konube, Barroa konube, pa dentro ez da, barroa. Eta horrek egiten diona da, odola kendu, da, gu garrapatak bezala gutzako izango balia bezala? Bai, o leheno esateko zeak bezala, arkakosua bezala, gutzako bezala, Vale, haure bai, bota ingo zuten menen, Botako zuten oso ondo, bai. Bota hoita hoire bai. Dana osorik, ez da? Bai, horiek osoikan pixatuta daude. Eta beste hori esan desuna zela, beste akaro bat? Oain, da, barroa desutor hori da, berare immunizatzen nahi da, eta indartzen nahi da, ez guk jartzen dizkon benenuantzako. Bai, tira batzuk jartzizkion eta gero osalikoakin ebai hola, ez da? Bai, osalikoakin. Hoi gaurko honean bat dago, egiten dena. Beste batu egin lezake baita ere, barroa horrentzako da, berari gehiena gustatzen zaio, erlientzak juten danean, barroa hori gehiena gustatzen zaio, erlemandoak. Erlemandoa, bale. Bai, erlemandoa, eta ez egiten... Zangano, erlia harra, ez da? Zangano, erlemandoa. Orduan egiten da laukei bat, badaude laukik, zetik esagonoa ondiloa izaten da, eta orduan egiten zaio barrun sartu. Eta juten da erregina, eta neurtzen du, bere antenakin neurtzen du, esagun hori ze tamaino dan. Orduan, ze neurri dan, arabera horta jartzen du, bai, fekundatutako arrotza fekundatuta o ez. Bale, eta orduan fekundatu gabekua balin bada, erlemandoa teatzen da. Erlemandoa, hoi da. Eta fekundua berriz, atezen da erlea. Zergaitik erlemandoana gehiago juten dira, zedik erlemandoak jaiotzen bihar ditu 400 gehiago. Bale. Berak. Orduan hor barroa hobeto sentitzen da, ez da? Claro, berake, bestela justu ibiltzen da barroa hori jaiotzeko, eta orduan, bera lasaio ibiltzeko, berak feromonak hartzen ditu, osea, usaibenak, eta hartzen dut, aina juten da. Eta han jartzen ditu bere arrautzak. Eta orduan hori zeiteak, hori kendu. Hoi, hartuta kendu. Ja, eta orduan barroa mordoa kendu indezu. Barroa mordoa asko kentzen zaio, aparte tratamentuk. Ez gendu geharri behar tratamentu, tratamentu kimiko dana bakizu zer duan, gua ia jaten azken finean geua. Zaten, bai, eske... Eta batu ez dugu ekologikoan diala, osalikoa ekologikoan dela, eta bestian, baina azkenian tratamentuak dira. Tratamentua dira, azken finean tratamentua da. Naturan badola osalikoa, bai, baina ze porcentaitan. Eta gu ze porcentaitan jartzen jo horrian. Bai. Zatikan, ez da berdina, litroaturean, ean, eo 10 litro urrean. Dudi, gabe. Ito ingo ginen iteia, ito. Ez que... Hor, aurrena naztu hori arrautza pixka tirabiatu, eta gero irina sartuko dugu, eta dena nazten jungo gea. Eta hori dia, akaro aldetikan. Hori adibidez, zu hasi zinean guen dela 55 urte, barroa base hon ja, o barroa gero etorri da? Oso gutxi. Hemen kontuatu ginen, 1982, alde inguru hortan, kontuatu zen hemen. Nerekin batea. Ni 85 etorri nintzen. Claro, oi, ekarri zenun, Kaptxiz la marra. Oi, ekarriko zenun. Eta orduan kontuatu zinaten, baina guandikan erlek lana ondo ditezun, ez da? Ba, erlek lana oso ondo ditezun. Arkakuxokin bizitzea daun bezala, lau arkakuxokin, baina bosteun dazkasunean... Hori da, problema hori da, bosteun arkakuxokin bizitzea. Orduan, ezin da bizi. Ezin du, ez jasan, horako eraginak ezin du jasan.
Eta geho gainetik, etorri zaiko nian beste Vespa belutin hau, hor daukerro hain dikan. Bueno, ba, guantxe itzengo dugu belutinataz, baina lehendabizi bidagurenean jungo geha. Eta guain nola egean hemen Aste Santuko gozo gintzekin, beste ehar bat ingo due Gernikan bertan. Kaixo Joseba, hemen Gernikan gaude, eta hau da bidaguren gozotegia, eta neu Imanol bidaguren naiz, beren arduraduna. Oini konbidaten zaituet, nire gozotegizen sartzen. Hau zer den da, hau bidaguren gozotegia den da, zabaldu zen 1942an, nire aitona zabalduan. Neu nazia 3. generazioa, nire semide baian neu gazeikin nebie, eta bueno, hau segidu bengo deu, eta aurrera joango da. Gehien bat guk saltzen dugun produktuak dira Bizkaiko pastel tradizionalak. Arrozesko pastelak, karolinak, milojak, eure espezialitate edo produktu ospetsuena esateko da hori baltzak. 1973tik asko egiten ditugu. Normalean izango litzateke igual 5 edo 6 hori batzak astero, gutxi gora bera. Gero epoka gaude, apurtxu bete gehiago udan eta abar gehiago egiten dana, ze jente kanpokoak erosi egiten dute, eta bueno, horrekin apurtxu bete gehiago egiten da, baina bueno, gutxi gora bera horko bueltan ibiltzen da. Orain, nahi bauzet, joango bera, obradorea, eta egingo ditugu mokotzak. Hemen oso tradizioko opila dela. Gaur egingo ditugun errezeta da mokotzak. Tradizio oso sarra daukagu, eta nik nire aita eta nire osaba erakustien aurrezeta, eta bueno, nik oine prestatu ingo duzuet mokotzan errezeta. Hau errezeta prestatzeko, lehenengo eta egingo dutena da briotz basa opile guztiak. Normalean briotza egiten da, lehenengo eta uruna ipintzen dugu, azukrarekin, arrautzarekin eta gatzarekin. Hau amasatu egingo ditugu. Gutxi gora bera egon beharko liteke 5 minutu gutxi gora bera, masa fina geratzeko. Horan dagoenean, ipintzen dugu legamia, izten dugu ostora beste 3-4 minutu amasatzen, eta azkenean ipintzen dugu gurina. Gurinarekin beste 5 minutu gutxi gora bera egon behar du, eta hori egin eta gero, dekogu masa gutxi gora prest erreposatzeko. Ze hau masa lehenengo eta erreposatzen itxi behar da. Ipili dugu trapukaterekin edo filmadaterekin tapeta, eta orduan itxisten dugu ordu pare bat. Hau egin eta gero, amasatzen dugu apur bat eskuarekin, haizea kentzeko, eta egingo duguna da forma emon. Da holako izar bat 3 punta dune, gutxi gora bera. Mokotzak dira holako opil bat egiten dana, haitibiti eta mabiti oparitzen dutela euren besoentatzako. Gehien bat egiten da Paskuko domekan, abarri egunean. Nik ezaguten dut, hau niri bizi guztien, nik 60 urte daukataz, eta nik bizi guztien ezagutu dut. Batzuk ipintzen dute txorizoa ere be, baina bueno, guk gozotegia gana eta normalean egiten dugu gozoagoak. Beti azukrarekin, frutu konfitatuarekin, eta abar. Forma emon data gero, fermentatzen ipintzen dugu, baina fermentatzen handituteko, bidan moduan handituteko, beren volumen handizena hartzeko. Eta hori egin eta gero, apaindu egiten dugu frutarekin eta azukrarekin, laban sartzeko. Laban sartzen dugun momentuan, gutxi gora bera laba egoten da nahiko sugarekin. Normalean, 220 graduarekin edo gutxi gora bera. Sua eukiten dugu, goitik eta betik, alde bezetatik, ze apurbet masa harin egiten da eta apurbet ondo egiteko behar dugu sua betik eta goitik behar dugu. Ez da izen geratu gordinik. Gero ataten dugunen da, holako kolore dorado txubet eukiten dugu eta egiten dugu amaitzeko emoten dutzugu apurbet arrautza, brotzal baterekin arrautza, brillo eta apurbet hartzeko, azukrarekin. Eta holan izten dugu mokotza prestatuta saltzeko. Bueno, Joseba, hemen dekozuz, hemen bidaguren gozotegiko mokotzak,
hemen Gernika Lumon egiten dugun postrea, eta nahi dozunean, etorri eta dastatu. Mila esker denagatik eta urrengo arte. Aupa, Imanol, gora betiko gozotegiak, zeatik hauek galtzorian daude, Betikoa jute janien, abertzin gildituko nola egiten, gauza goxo-goxuak eta betikuak. Bezarka da handi bat, eta ea nahezunean etorri gurekin honeare zerbait koxinatuko dugu elkarrikin. Bueno, nahezun arte, Imanol, gurian jarraitzeko hemen, guain, irina bota eta masatxu egingo dugu, bale? Oso. Eta ni bestalde hemen ja ireki zaigu, esnia, ingotena da hemen arrautzetan sartu irinak eta azukre eta estila, eta gero berriro bota lapikura eta loditu ingo dugu. Oso ondo. Nabazu behitu, hor igual, bai, mingainatxo bat ikin igual eskua sartuta ere bai, Mingainakin hobeto. Honekin bestela loditu ingo da gehiagi. Ja. Vale, oso ondo, hau, lako dugu. Maixua zuzea. Zu aurrena sartu horrekin, eta pixkat gogorra gelditzean ean, eskuekin bai aldezu eskua bertan sartu, eta masatxua prestatuko dugu. Bueno, hemen esan deuna hau gehituko ditugu, eta horringo deuna da, kebrada antzeko gaietatxo bat, geho, pregitu eta ikusiko zozego zua gehatuko. Bueno, esan deuna, belutina, barroakin ibili geha, hemen dauden gaitzak gure erlentzako, eta, oen zenbat izango ja, 15 urte hola? Lehendabiziko listor asiatiko hauek belutina hori etorri zala? 2005-ean... 2005, 20 urte bai, ja. Bai, 2005-ean, hor, ni elkartean ordun nengoen, lehendakari, eta ordun asaldu zen Irunen. Aleginak egin ginen ordun, bai Eusko Jaurlaritzakin da hitz egiten, eta ordun egin gendun aleginak katalogatu esaten berak esotika inbasora zala. Bai, esotika inbasora. Bai. Eusko Jaurlaritzak Gipuzkoako bitartez, bialdu behartzun Madrila eta Madrilen egin behartzun katalogatu hori zela esotika inbasora. Beste gauza asko aidean bezala etortzen, ez hori bakarrik. Oain emateu daudela, landarentzako larba arraruak etortzen nahi dira, behientzako ere bitxituak, nola esatean bezala, bakaz lokaz, eta egaztientzako ere eta danantzako, ez da? Danian izan du da hori, Danian. Eta erliai ere bai, eta listorronek, zer riten da, zer da dakan guain ditu, hor eskua sartu eta guain eskuakin hobetu ibilgo zea bai. Hori da, perfecto. Ni dakit, nik erlautzatxo bat... Garbitu Bai, gutxu da, argina bezala, aurrena garbitu da. Aurrena garbitu da, oida. Eta, bueno, nik ikuste ditut, gure erlauntzetan zeiten duen. Zatik, nik erlauntzatxo batzu azkat, eta horri teguena bai, sasoia iristen da nien, bueno, guain udaberrin erreginak azten dira zerbait jaten, baina horrek ez du minik iten. Baina gero, iraia pasata, urria pasata, hor, kriston triskantza etortzea, ez da? Bai. Oain egiten du, berarek egiten du, abi bat txikia. Berak erreginak egiten du hori dana. Oain da, arrautza batzu jartzen ditu, eta kopuru bat dakanean, berak, orduan egiten du, kabila hori, guardasola modukoat, eta hua egiten du, txikila egiten du. Esaten du horri, primaioa. Vale, primarioa. Oira, orduan, txikila hori aurrena danean, ansartuko dira, 10, 20 arrautz, jarriko txue bere geletxotan, jarriko txue, baino erreginak. Orduan, gero, kanpoko azala, berak bere pintzakin puskatu iten du. Eta haunditzen kanpoan jartzen duen da. Beti kanpoan jutzen da, kabila arte, berak nahi duen tamainoak arte. Geruza berri bat iten. Bai, baino ez du ezer botatzen. Eta bestia barruan dago eta beste bat iten dio. Ez. Hau puskatzen du, eta haunditzen juten da. Goitik azten da, haundi jau eken. Hartzen du kartoia bezala dan hori, ez da? Papera da. Paper matxe. Eta kartoi hori gainen jartzen jutea. Haunditzen juteko. Da, txikitzen dua, bertxistu bakin, txikitzen dua, eta kanpotik ekartzen duenekin, orduan haunditzen juten da. Kopuru bat egiten du, esango nizukonik, baloi bat malomanoko, baloi bat bezala egiten du. Eta gero, juten da hori da primaioa, eta juten da gero zuaitzetara, eta egiten du beste baloia hundi horik. Orduan egiten du. Gero zeatik ikusten da batzuk olakoa, beste olakoa, tamaino desberdinetako daudez. Bai. Segun zema janari dakaen albono, segun... Batetik janaria izan leike, eta gero noiz hasi da niken. Noiz hasian da, ze indarrakin harrapatu duen erreginak udaberrian, ez da? Hoi da erlia bezala, xe. Batzuk 5 kilo etxetu eta beste 2 kilo. Batzuk olazten dia, negua pasatzen guztu, eta beste ja potentzia azten dia, ez da? Hoi da. Vale. Eta, badakit hor daola sasoi bat, frutuak eta jarten hasten diana, baina gero iristen da momentu bat,
erlen bila datoztela, proteina behar dutela, ezta? Bai. Proteina nahitan ez, proteina behar dute. Eta hori ere, bai, grabatu. Behaie jateko edo behaien larbei emateko? Larbai di emateko. Larbei Bueno, emateko. berak egoten da, sai, eta zein nahi du harrapatu? Datorrena. Zergatik datorrena? Dator, kargatuta, nekatuta eta gelditzea. Ja, ez du indarra bihar harrapatzeko. Onen, eta dator beraren gana. Ja, lerrin da dator, ez dakik bonda kilometro bat, ja estila hartuta, nektarrakin beteta. Ezileik, Messi bezalako zeekin da. Erregatek iteko eta gaizki, no? Bai, orduan, berak egiten du hori, eta hori harrapatzen duenean, juten da, bai zuaitza batea, edo zintxilika jartzen da. Bi atzeko hanketa digan, 6 ditu, bi atzekokin. Aurrikoekin manekatzen du, lauakin manekatzen du, eta egiten dio. Buru hartu, eta gu langostein egiten dio bezala. Taka, moztu. Sakatzen du, eta likido jaten du. Listorra berak. Vale. Gero, eta plak. Eta kendu ite do. Lepoa, fuera. Osea, gu aurrena langostinoi, gu buruak kentzen joan bezala, zuko ere bai ateatzen dio. Hori da, berdin. Vale. Gero, burua moztu. Buelta moztu, ja, ez dakanean moztu egiten dio. Buelta ematen du gero, eta tripabarru bai, berdin iteio. Sakatzen du. Atzekaldia, ez da? Atzekaldia, bai. Listorra dakan, bai, leku horri, bale. Horri, berdin ditu. Sakatzen du, eta grabazioetan ikusi dut, daka ikusten dola. Ez esan, urtanto bezala ateatzen da, eta hua, alagatzen, zurkatu itxeu. Ordune, hua moztutzen jo, hankak moztu, egalak moztu, eta tripabarru hori, ematen du, zatik, oida, erdiko, atominalak. Oida, bezala. Eta oide emate jote, umiedi jateko. Eta umeak, kontuatzen bagea, umeak ja sasoi bat dutenean, bai, operkulatu baino leno, zertan dio, itxi baino leno, gela itxi baino leno, jartzen diozu bieza eta koska bezala eten du berak. Ez du minik emateko, honik ezaki, baina jani jen. Guxano bat bezala, oida, igori, berdin. Eta egun baten, listor batek, zenbat erle alditu harrapatu? Egun baten, ez dakit, zehaz mehaz esateko, josan, ematen ditula, 8, o 10. Sortzi bat, o 10. 10, josan, 10 ematen ditula. Baina hainbeste nola etortzen dien... Egun balin badabe eta 10 ematen baitu, ja, 1000 eman ditu. Eta 10 egun segidan, 10.000. Hori da. Ez zeatikan, listorra beak ez da, kalterik heliuko egingo. 10 baliake. Zeatikan, lehenotik, hemen antzinatikan, hemen europeara da badakadu, listorra, kraburro esaten zaio, eta listorra hori, berotira baino, handiagoa da. Baina ez daude hainbeste, ez da? Ez daude hainbeste. Naturak, nire iruditzen zaida, natura berak egiten dula euki maila batian. Ekilibratu, ez da? Eta hori etorri da, kanpotik etorri da noi, auskalo. Zenbat dauden. Nik gero sentitzen detena da, gure erlauntzetan ebai, askotan, hasieran lanen daude, ez da? Zatikan igual daude, ez dakit, 30.000 erle, eta 15 listor, o 8, o 5. Eta orduan atea iten dira, lanian jarraitzen dute. Iristen da egun bat, hainbeste akatu ditue. Eta 30.000-tikan, pasada erlauntza 8.000 eukitzea. Kiston galera eukidu. Eta 10 listorreon berren, 50 daude. Orduan ja ez di ez da ateatzen. Izutu iten dira, izututa. Eta hor ja etortzen da, ja eriotza etortzen. Haien burrunda sumatzen dutiren, ez du atean nahi. Ze gertatzen da orduan? Jatenik ez dakate. Ez da hor, ez da nektarren zarrera ikan, ez polen zarrera ikan, ez ura, ez ezerrez. Erleak beak bere esatea behar du, ura ekartzea, gorputzetik egitea, dana, jon behar du. Orduan, ezin du ino hori, ezin du ino hori. Eta orduan ja etortzen da, deklibe esatean, ez da? Bai. Ziero baina. Eta horren aurka, badakit badaudela remedio batzuk, ez da? Gaur egun, ere bai elkartek ematitu trampatxo batzuk bertan sartzeko, selektiboak, arpa batzuk jartzen dira bertan elektrokutatuta. Nik aurten ere bai indet, hola, borotxatxo txiki batekin bakoitzei banan hemen. Horrek nahi ondo nahi indit, baina alare erlauntzan galera asko ondia. 50% giltza izkit. Bai. Zuk, hiru metodo esan dituzuzuk. Bat, nola jartzen diun trampatxoek? Trampatxoana, bai. Horrek, barrundo, goxo bat, edo usaimena behar du listorra etortzeko. Ez da, selektiboa da, baina erleare juten da.
Gutxio gehiago baina jun iten da. Bai. Segun zer sartzen jozun onbarren, juten dia baita ere. Ni dazkat arpakine bai. Eta baita ere eman pipeta txakurrena, beste diatigen, ez da gider, produktu asko daude hor sartzezkenak. Baina nik esaten dena da, eta nahi gertatu zaida, kajatxo txiki bat, aurrenean kajatxo txiki bat prepatu genuen, ateran kuenko batean, hola, borobil batean bezala, hola, luxia, kaja hola da, zabala, 10 zentimetro, eta daka kuenko bat. Han hautsa bota, eta trampa irikitzea ziren, ateatzen ziren, erlia goiti besartu, eta beha gata esaten zuen. Ateatzen ziren, ni beti izaten joan, komenio jantzin, zuri-zuri inatatzen ziena. Brrr, egarretan, ematen zuen da, dana, zuri-zuri. Baina, handikana, 5 minutu baino leno, gertatu zaida, behin baino gehiotan, berse txurik etortzen, zehara, erlauntzara. Orduan, zea igea. Gaitza sartzen barroa. Claro. Gaitza, o bai? Netzako ez du balio. Netzako hori ez du balio. Eta geho beste gauz bada. Hautsa horrik, zu Mateo, ze porcentaitan dakazun hautsa hori, zenbat kilometro jun lehizke hautsa horrekin. Ja, galdu ingo indarra, galdu ingo efektibitatea, ez da esateana, ez da? Batetik efektibitatea, eta beake ezin zinun harrapatu eosin listor. Gaurrenean, eta euna pasata, ateatzen dana, zuk harrapatzen duzunean, lanea di, huaua. Zein harrapatu zuen, zatorrena, kargatu da zatorrena, hartzen duen zatik, haren bazakin, da beburun, ni pentsatzen dut, beburun zakala, hare getxeak onbertzula. Orduan, aie bialtzen hasi ginen da, orduan porzentai handi jagoa juten hasi zan barrua. Eta orduan bai, ja, intezu beste erlauntza listorra nahi zorratu, ez da? Eta, karo, geho iten oain berdez margotuta, gero gorriz margotuta, eta jakiteko momentun zein jute zian. Eta berdin zan, ze koloreak markatzen genion, baina bai, beak jute zianean, segun ze porzentai jute zan, hautsakin, eroriken zian lurrea batzutik, eta beste sartzen ez zioten uste. Bea bazakiten hori. Bai, azkenean teoriak eta gauzak eta egun baten balionak, gero ez du balio, eta gero ikasiteu eta... Ikasiten du. Eta netzak gero harpak. Ni harpak dazkat, eta ni nahioet harpakin ondona. Problema badakau harpakin. Humedade asko dakau, hoi leku lehor batian oso gondo funtzionatzen du. Baina hoi nola, 20 milimetro dazkaten, eta han dijoan bai argindarrakin, batzutan eurillakin da izorratu, eta ez du bilakin ezin du, saltatzeu, eta dana barroa. Bilakin beak ez dira hainbeste ibiltzen, baina, bueno. Bueno, Julián, guain jarraituko deu, Gatze zaigu azkenengo erreportaia, gio positibo itzingo deu dana, gio gauza honak eukiko ditu ez. Bai. Ze gauza honak itixikoen, eta ze ondo delikatze gehan, eta ze propolioak eta bestiak, eta gio belaunaldi jaigurrengo ere lagundu inbertzeio, ez da? Martxan jartzeko. Zetikan, erreleboare zaila dago, baina animoak eman bertzezio gazte jendiai, ez da? Bai, segi izala, eta afizio hori ez zela galdu. Goxatzeko. Bueno, jungo gea Bilboaino goaz, krokiz deitzen da, eta ikusiko zuzen nolako kukizak ditu. Guantxe gaude bueltan. Kaixo familia, Jokin eta Nayelis gara, eta gaurkoan Bilbora etorri zarete krukiz ezagutzera. Ongi etorriak. Krukiz denda 2025ko ekainean sortu zen. Eta honen atzean, Nayelis dago, Venezuelatik etorretako okin bat. Denonez gain, gainera badauka Barakaldon beste okindegi bat, deitzen dela Ana, eta uste dut Joseba ikusi duela gainera, eta bai, zeuskala horrelako gaietan botak. Krukizen berezitasuna da, bertan dodela Amerika estiloko krukiak, dira nahiko potoloak eta handiak, eta gainera daukatela krukiz deritzon produktua, dela horrelako kruasan batzuk, eta gainean gaietak bai dituenak. Arrakasta gehien daukaten produktuak, izango litzateke 3, izango litzatekena pistatxo, oreo eta kinderren kukiak. Guztira, gutxi gora bera 30 baino gehiago kruki egiten ditu, eta 6 baino gehiago kruki mota. Eta nortzuk datoz hona erostera? Denetarik dago, bai gazte, heldu eta denetariko pertsona guztiak. Gozogintzaz gain, Krukizen badute horrelako kafe espezialitzatuak eta baita horrelako infusio bereziak. Gainera, ikusten duzuenez, dendaren ubikazioa ezin hobea da. Bilboko erdigunean daude.
Beraz, guztia ikusita, bagoazu kaldera ikustera nola egiten duten kruki famatu hauek. Beno, hemen gaude krukizeko sukaldean, Nayelisekin, dela krukizeko sortzailea, eta orain egingo dugu krukiz klasikoaren errezeta. Beno, hasiko gara elaborazioarekin, lehenengo bolean sartzen da gurina, azukre zuria eta azukre beltza. Beno, ondoren arrautzak irabietuko ditugu, ondoren irina nahasteko berarekin, eta amaitzeko txokolate pusketak edo txipak gehituko dizkiogu. Osagai guztiak ondo nahaztuko ditugu eta aukiko dugu jada masa prest. Krukizeko errezeta hau oso famatu egin da azken urteetan, Pariseko gozategi oso ospetsu batetik datorlako. Eta orain dela 2 urte gutxi gora bera, Nayelisek ezagutu zuen errezeta hau Parisetik. Eta ondoren Bilbora ekarri du. Urte bat gutxi gora bera darama onerako gauzak egiten, kruki hauek egiten, eta errezeta berea da. Behin masa eukita, forma emango diogu bolatxoak eginez. Gainera errezeta hau oso famatu egin da azken aldian, sare sozialetan viralizatu egin delako. Ben orain, kruasana beteko dugu. Horretarako kukearen masa bat sartuko dugu kruasanen erdian eta beste bolita bat goian. Eta orain laberagoaz 9 minutu inguru eta ondoren ateratzerakoan eukiko ditugu osten minutu batzuk. Nayelisi txikitatik datorkio gozogintzari maitasuna. Zehazki bere familiarengatik datorkio. Eta azkenik lortu izan du proiektua burutzea. Krukiz eta Ana Okindegia. Bueno, familia, hemen dituzue kruki famatuak, beraz badakizue non dastatu, hemen Bilbon krukizen, eskerrik asko bizitagatik, agur! Aupa bikote, Jokin, ehundoko hain genuen hemen, baina horre eharrak iten nahi aiz, Ni uste nun kukiak ikusiko genitula, zeratik fama hundila daka, baina gaur kruasan hori indezunak gainean kukisakin, Dastatzeko irrikitan hau. Besarka da hondi bat eta urren arte. Gurian jarraitzeko bitu hemen aurreatzen egia. Julia hemen onda zapaldu eta irin pixkatekian luzatzen. Da gero dugu moztu eta hauek hemen prejituko ditugu. Eta beste alde, ni izangoet, nahiko biguina gehatu zein masatxua. Beitu, Beitu ze biguina gehatu zaiten eta ordu indetena da, pusketa txikiagoa gatea. Errexago ibiltzeko. Indetena da, erditikan moztu, bertan jarri, baina hau gauzat izango izuet. Gio eta biuno balin badao, gio eta goxue ongoa. Biuna. Iopa, hau erori zait, betu gainen jarriko jo. Kroketa bezala itia. Biuna gatu da baino da. Gauza eharra, eta prejituta ja, Eharra inbiar dugu gorkuan. Bueno, gaztiei da animatzeko eta esperantza mateko eta erliago, ze garrantzitsu dian, da ze polita dan behaekin lanien. Ni naizen moituakin, da naizen beti nerviosoakin. Tarea juten naizenian traje jantzi, auspua piztu. Yoga motxa iruditzen zait, yoga baino obia da hori. Obia, mundutik atea jen zaitu eta sartzezea berarien mundua. Hoi gertatzen. Berarien mundua. Bai, hankaluren jarrita eta lasai. Hori lortu ezkeoz, gizakia dauzkan problemak eta gauzoi eta juniten diadanak. Bai. Eta inbiar da, mundu gortan sartzen zeanean, beraien bizia sartu. Askotan esaten da loria ditzen, nik erlea ditzen, jotet. Itzeite oso loria eta erlia eta... Berak enauten, ten ditzen, o berak itzeite diaten aire eta nik ez diotu ulertzen, ez dakit. Hori akaso baiz. Seguro. Eta adibidez, hasieran gertatziteitena, bertara juten itzan, da igual, nola zu nervioso zauden, behaieke nervioso jarte, behaiek sentitzen du zure lasaitasuna, ez da? Harmonia bada hor, ez da? Hori da, zakur bat bezala zuri zanko atortzen bani mazaizu, ez nervioso jarri. Algen ez da erresa, kontrolatzen. Teoria erresa izatea, baina kasu... Esatia erresa da, baina geho ikia izatia momentu hartan ez da erresa hori. Egin behar da, lasaitu eta lasetzen zeanian ordun, Ordun jun, ez da, lasai. Bai. Ni adibidez erlezainen elkartean egon itzane bai kurso batzuk iten, da hasierako kursuak, eta oso garrantzitsua iruditzen zaiten, da kaso asko inilona zan, inbier da beti ondo protegiuta hor. Hoi bai. Ondo itxi, ondo lotu, auspua aurrena prestatu, gero ez erretzeko eta horrezeko egiteko. Zatik, behin, listorrasko pikatzen baizue, eta bildurra sartzen bazaizu gorputzian,
Gio ja bildurrakin jutezea. Da Beti, olatu beti, handi bat beti. egarrapatzei zunian bezala, eta gero surfea bildurrakin jutezea. Bildurrakin. Eta jun behar da lasai, Hoi da, ezta? lasaituta. Eta orduan hasieratik ondo bildu, ondo tapatu, ezta? Hori da. Ni askotan jun izan du area, eta, karo, hainbeste aldiz junda, hemen kremailera bakitzen nola ematen Bai. mozorruak, Baten astu. astuta, uga izten, erlia barrena, mekauen sanpegin. Azte zea eta zeatik, ote da. Barruan, sí. Zeatik, buelta eman, atea da, noa baitea, atea erleaiek, eta itxita jurdun jun. Baina inoretortzen balin bada, nere erletegira ikustea, beti esate jotet, egin behar dezutela, ondo mozorrotuta, neonek ondo mozorrotu zetut. Bai, ondo estalita, mozorrotu eta ondo. Zatik, aurreneko etortzen danarik, sensazio ona batzukin jun behar du, bestea gehiago ez da torriko. Bai. Bestela bildurra zatzen bazaizu gorputzean, ja hor konpon, ezta? Bai. Gero, hoi ez dit esan, badakik pelikula egiten dula. Ah, bai. 20.000 espezies de abejas. Bai, zegoz pasatzen du. Hori etorre zitzaidanean, nahi ikustea, baina aurrena ondo mozorrotu biezu. Erleak ikusi nezake, bai. Baina ondo mozorrotuta. Orduan ondo mozorrotuta, eta geho beste behin etorri izan dut, baina ondo mozorrotuta. Ez mozorrotu gabe. Eta sensazio honak egon behar du. Eta garrantzitsua jakitiare bai, etxeala alergikoa, ezta? Hoi da. Osea, alergia balin badakazu, hobeto erretan ez ibiltzea, ezta? Ez ibiltzea ondona. Hori ere batek esatezin, jendia eraman berbazu erleta, askotan, esategue, ean baino lehenuo, bat hartuta, pikatu arazi, ozer nola da hori? Bueno, oain gaurko honean medikona junda egin lezakezuke baita ere. Proba, pikatu gabe. Hoi da. Pikatzia ere divertido izatea, ezta? Bai. Gutzako bai, baina beste atzu bize Bai, alergiko alin bazera eski. Zaitu nola daldarkazteita. Ez da hori. Erlea idi, beti, errespeto haundila. Bildurrik ez. Errespetua, bildurrik ez. Bildurrakin juten loen Itxasoi bezala, bai, atzeko zerbait. Bildurrakin jutezkotan ez jun. Eta pelikulan, azaldu zinean, ezta? Zemuz oso rodajen eta bestia, eta zemuz pasatzen duen. Bueno, oso ondo. Nik niretzako pelikula hortan kontuatu nintzen gauza soldauzka bezala da hori. Bai, Agindu asko? Grabando. Presente. Hola iken dunean. Txalo ite undian, kontxi. Bai, letro. Klaketa ite undian. Klak. Han ez da elbilike, ez da soinuika ez dena. Claro, ez dela zuzendaria mostu eta berriro aztea. Berriro. Hala ere, askotan egiten da, repikatzen da gauzak, baina, bueno. Baina ondo pasan esperientzi polita. Oso ondo, esperientzi ja oso ona. Guain ningo joguna da honei, azken ningo ikutu emateko. Hau beitu, gero jarraituko dugu joite, baina gure platera iteko nahikoa dakao. Beitu hemen kanelakin dakata azukria. Ze gauza hona da, letxe frita hau, Ez ne prejitua. Afrodisiekoa, ez dala? Afrodisiekoa, izan duzu egila. Bueno, nik hemen digan aurre afrodisieko este berrik, Bueno, hoi beti berritzatea, hoi beti ondo izatea. Berdin da. Berdin da, no hay remedio, Ya no. Hoi, asko dado esatu bena, bai, nido ez dakitzera, bai, ea nahi xelikan. Zia paken. Nahikoa pixeiteko balio bai, Bai, hortako eta, bale. Hoi ondo indezala. Hori da. Y agua que no las de beber, déjala correr, qué demonios. Hala esatezun, nahitake, ja, geho prostatakin debil izan gaizkita, ja, uste nunien honek ez dula esateko balio, guen bai ez dula esateko balio. Bai, hombre, dudik ezin, ez du esateko balio. Ezertako ere ez. Ai, ama. Bueno, hemen txe. Ze gauza honak inditugun. Letxe frita hauek ez dila danak, barrun. Venga, laugarrena, bintzako bezala jarriko etemen. Horrela, xe. Etorre eire bai honea. Vale. Gio hemen. Ondo jarriko xo hauek urruskariak. Eta gaurko errezeta indeu. Julian, eskerrik asko. Zukin asko ikasten nahi gea. Eta oantxe hemen itxalduko dugu, jaten gelditu da, eta galdera egiten jarraituko, eta asko nahi eta dago ikasi. Ados. Segi, ados. Eskerrik asko torteatik. Eta, banderiz da jo jartzen horre. Bai, daita esatizia bandera, gaur izeko nagarriko zio, menta. Bueno. Vale.
Hoi, aitak banderik gabe nola, ba. Bandera, esatez txak, ezai despistatu Joseba, ezai despistatu bandera jarri jo. Usurbilen ikusiko gara ere bai, ezta? Usurbilen ikusiko Ez dian gara. eguna oso polita izatea eta. Oso ondo. Eta, noiz izatea zehazki, hoi udazkenien izatea, ezta? Azaroko azkeneko igandean. Bikain, ba, han egongo gara Usurbilen goxatzen, eta goxatu arazten. Agur lagunak! Agur, danoi.